eta ja gerraraz izan, eta hor gelditu ginen bakarrik, emakumea bakarrik. Zertako Juan Jose zeon etxian, Vitorian oia bestia zarra iaua juntzan, etxetik, eta Juan Jose gelditu zen, baina nola itentzun lana, likore fabrikatian, oain zeria, supermerkatuetan hortan, horiekin bai, hor itentzun lana, eta hor rekisatu zuten, Franko eta Erreketorre zianian, rekisatu zuten kamioneta eta txoferrare bai. Eta, bueno, eman zituzten, eta zehozten hemen antiguoku hortan, esaten zuten hor, zeria, Palazio Miramar ordor bastarren batian, Caballerizas del Rey esaten zioten, hor, eoten ziren, kamionetakin, segun ze zerbezi join. Eta behin, beak kontatu zigun, bastante denbora pasata gero, hortikan eman zula, beak, kamionetakin, txanda bat, ondarretatik hartu, eta Hernaniko lehen osan deten kontu horrei. Ez gure osaba ez du ikusi, baino ezauna bat, bai. Eta ezauna zan, ez dakitzuk esatu zinen ura, baino Garmendietarra baso txikikuak nola, Nieves, horren aizpa Joakina osarraua bazion, haren gizona, zarrena. Zeizena zuen, izena raro xamarrata, haren gizona, ikusi zuen, baina urtietan ez zigun etxion esan, eta inoi ez zion esan. Eta tokatu zitzaion, matia, taldiertan, zertako behar galditzen zen urruti, deskargatzen zentzunien, soldaduak etortzen ziren eta berriz buelta. Askotan, hori, Angelitan ere aizpau, juntza egun hau, askotan, nolako gauza gertatzen zianian, bete izaten genuen, jontxota, esatea posibilidadeik ezeo zer argitzeko hortik, eta argazki horrekin, eta lakon batian, eta ala behin izketan nahi gen, nire zemezarrek, eta zede eta dizkizute nire zuia batek, hor zerian, Koldo Mitxelena, volumen haundi joitako batean, hor arkitu zula zeo zer, eta bai, Juan Guruziaga Ilarregi, sidrero, perteneciente al PNV, fue fusilado el 1 de octubre de 1936 en Hernani. Hori datu horiek. Eta gero, Eta bigarren albizena Ilarregi? Bai, zertako urretetikan zeria ditentzian, zeo zerren famili, basan Ilarregi, bigarrena. Nik laugarrena dakata. Bai. Eta hori, Juan Guruziaga Ilarregi, perteneciente sidrero, zertako sakoa zabortetik, Calle San Franciscon, bodega batian, bodega hauen badagoan bodega, baina ez da gizar da. Osaba hori zentzan, zuerean ama Anaia. Anaia, Gaztiena. Nia da, zuretik. A ber, abre bai da gure osaba, hor, hiltzuten hori, hau. Hori ere bai. Hori ere bai, hoxe da. Txingurri jeneko nonbait omenaldin bat intzioten, emerita hori goratzen zea, ondi basanta hori bere aita, Fidel Tolaretxepi.